berriak txirrireneara, bueno, printzipioz, txaldia esango da euskaraz, norbaitek euskara ez badaki, edo hori esan, eta norbaitek egingo du itzultzailez. Egar esango du gazteraz. Eta hori, zerbait euretzen baduzu hitzaren bat edo, galdetu lasentasunez. Azkenean, daukagu Odei Sukar horiako kidea, etorriko da saltzeko, hau da, egiten dugu langile borroka gara jardunaldian barruan. Dira jardunaldi batzuk urtero egiten dugu, aurten dira 10. urtea. Lan gatazkaren eta herri mugimenduaren inguruan. Pasaren urtea, pasaren astelenean, egun, izan genuen hemen enpresako langile batzuk borrokan daudela orain, gure ustez klase borroka ez da bakarrik gatazkak eta lana eta soldata. Krisi klimatikoa ere hor barnean dago, orduan guretzat oso interesgarria zen hitzaldi hau izatea hemen. Orduan etxegin ginen Sukarroiarekin eta esan zuten baiet, eta primera. Eta salduko autorren gaztelaniaz, como siempre hacemos el bilingüe esto, por lo menos, pues también. No, y eso, pues que bienvenidas a las jornadas Somos Lucha Obrera. Esta es la tercera charla de la 10ª edición y tenemos a Sukarroia, que nos va a explicar crisis ecológica y lucha de clases. Todo lo que en principio nos puede venir nos va a venir, pero desde una perspectiva más obrera, porque al final la lucha obrera no solo los problemas de las fábricas o los sueldos o los convenios, ¿no? Y eso, que la charla va a ser en euskera, si alguien no entiende, pues que nos diga y ponemos un traductor estratégicamente situado dentro de la... ongi etorri, denezuna. Eskerrik asko gonbidapena eta, lehen esan du Javi, errepikatzen dut, momenturen baten ez baduzu zer ulertzen, edo iruditzen bazaizu harin egin noala, edo dena delakoa, esan bezedez, batzutan badauka tendentzia oso harin joatera, eta, orduan gelditu arazorik gabe, ez badu ulertzen izan izkeragaitik edo izan kontzeptua ez dudala kondo azaldu, moztu arazorik gabe. Orduan apurat hitzaldi honetan, Javik esan duen moduan, hitz egingo dugu krisi ekologikoari buruz, gero ipiniko dugu klase borrokaren kontestuan, ezta? Hasiera batean bereziki aurkeztuko ditugu aurrean datorren hamarkadetan edo datorren urteetan sufrituko ditugun krisi ekologikoak, honen kausei buruz berba egingo dugu eta apur bat honi zelan egin azaion aurre, eta bereziki azkenengo partean hitz egingo dugu zelan egiten dion honek klase borrokari, alde batetik burgesiak ze posizionamendu dituen krisi ekologiko hauen aurrean, eta bestetik langileok ze bide hartu behar dugun edo krisi hauei aurre egiteko. Orduan, krisi ekologikoi buruz berba egiten hasteko, energiari buruz berba egiten hasiko gara. Ze energia, askotan, ez diogu hainbeste behar bezalako garantzia ematen, baina energia gure gizartearen oinarrian dagoen hori. Edo zen mugimendu egiteko, gaitasuna ematen duguna, indarra egiteko gaitasuna da fizikoki, baina gure gizartean edo zen gauza, martxan ipintzeko behar da energia. Askotan energiari buruz berba egiterakoan pentsatzen dugu bakarrik argindarrean, elektrizidadean. Ulertu behar dugu energia hortik haratago doala. Mugitzeko erabiltzen dugu, lehengaiak fabrikatzeko erabiltzen dugu, janaria lortzeko erabiltzen dugu energia, bai? Eta historian zehar ikusi dugu zelan energia kontsumoa handitzen zijoan enean, gizartea konplexuagoa bihurtua izan dela, energia kontsumoa handitzen zen enean. Eta ikusi dugu zelan, cazadores recolectores eiza eta biltzean bizi ginenetik gaur egungo mundu globalizatu, hiperteknologizatu honetara, energia kontsumoa biderkatu da bidereun. Hori ikusteko zelako transformazioa gertu duen energiaren kontsumoan. Eta azkenik ere, ulertzeko zein importantea den energia gizartean, ondo dau ingelesera jotzea eta ikusten zelan hor power hitzak, esan nahi duen aldi berean, energia eta boterea, ezta? Boterea eta energiaren kontrola oso estuki lotua daudelako. Eta, lehen esaten genuen... energia mota... desberdinak daudela, bale? Energia lortzeko bide desberdin asko daude, bai? Dena presentadores normalean egungo dugu reflexión momentu bai. Vale. Normalean bitrena gurutxatzen dira iruina korreltokian
Vale, horreko, 5 minutu. Odan hori, energia produzitzeko, hainbat bide desberdin daude, eta hauek ere historian zehar asko garatuz joan dira. Pentsa dezagun, Erdi Aroan adibidez, gehien bat erabiltzen zen ganadua, abereak eta bar gauza mugitzeko, igual haizea, haizerrotaren bat, ura, urerrotak, baina, bueno, bereziki, horiek ziren baliabide nagusiak. Baina segertatu zen, industria iraultzaren ostean, erregai fosilek hartu zutela izugarrizko pisua. Eta gaur egun hori ikusten dugu, 2009an mundu mailan zeintzuk izan ziren energia produzitzeko era nagusiak, eta ikusten dugu zelan. Nagusiena petrolioa den, ez da ikusten, baina, hor gorri zagartzen den hori petrolioa da, gero ikatza, eta gero gaza. Hau da, erregai fosilek iaia 95%, ailegatzen da kontsumo totalaren, energia kontsumoen 95% erregai fosilak. Gero uranioak ere badauka pisu zeo, zer energia nuklearrean, uranio ere gogoratu behar dugu. Finitua dela, ez dela berriztagarria. Eta hori ikusten dugu, hori, zertan dagoen oinarrituta, gure kontsumo energetiko. Eta orduan gara orain aztertzen, bereziki petrolioa eta gaza, bi baliabide nagusi horiek, ezta? Odan, petrolioari buruz hitz egiterakoan, askotan badirudi, petrolio mota bakarra dagoela, ezta? Ez petrolio mota desberdin asko daude, eta kalidade oso desberdin daukate, horietako bakoitzak. Hitz egiten dugun, normalen egiten dugun berezketa da, petrolio konbentzionalak eta petrolio ez konbentzionalak. Petrolio konbentzionala da, historian zer gehien erabiliden hori. Lehen gainera oso errez ateratzen zena. Arabia Saudin dagoena, Kalifornian zegoena, hori, apur bat zuloa bat egiten zenuen eta jazten zela hor, petrolio ateratzen. Eta hori, gainera petrolio hori alde batetik nahiko erreza zen ateratzen eta gainera ere kalidade honekoa zen eta erabilia zen beste hainbat erabiletarako. Petrolio hori parte bat erabilia zen gasolinarako, beste bat gasoliorako. Zergatzen da, petrolio hori, joan da amaitzen, ez da, horko guztiateriak, oraindik badaude, baina, Eta azkenengo urteetan, azkenengo 2 hamarkadetan, hasi dira petrolio ez konbentzionalak ere sartzen mix energetikoan. Eta zeintzuk dira petrolio ez konbentzional hauek? Igual ezagunena frackinga izango da, fraktura hidraulikoa edo, gero ere arenas bituminosas deritzona, hori bereziki Kanadan da, eta hori da, area hartzen dela, eta are horretan petrolioa dago. Orduan gero, horrek behar du prozesu oso konplexu bat, refinadoarena, eta gainera hortik sortzen den petrolioarekin adibidez, ezin da gasoliorik egin. Odan, hortik ere dator azkenen guztetan, gasolio horretzen eta adibidez, gasolinaren gainetik egote, ezta? Eta beste petrolio ez konbentzional bat da, petrolio astuna, adibidez, Orinoco nor, Venezuelan dagoen petrolio mota, ezta? Eta zergatik da importantea petrolio mota bereiztea, bereziki energia itzulpen tasan, hau gaztenera da tasa de retorno energetikon, hor alde handia dagoelako petrolio mota desberdinen artean. Eta zer da energia itzulpen tasa hau? Hau da, zenbat energia lortzen dugun, inbertitzen dugun energiarekiko. Eta hau normalean kalkulatzen da petrolio upeletan. Azkenan petrolioa denez, energia produzitzeko baliabide nagusia, horren arabera kalkulatzen da. Eta da, kupel bat erabiliz, petrolio upel bat erabiliz, ustiapen prozesurako, zenbat upel lortzen ditugun. Orduan, 1890 urtean, upel bat gastatuz, hori eraikitzeko infrastruktura, mugitzeko petrolea, hor, gastatzen zen upel bakoitzeko, lortzen ziren 100 upel. Zekaro, pentsa dezagun, egiten bagenu zulo bat eta ja ateratzen zen petrolea, hor oso erreza zen petrolea lortzea. Klaro, zegoetatzen da, lehenengo ustiatu ziren, jazimientoak ziren, oberenak. Klaro, zuazten zarenean petrolea ateratzen, ateratzen duzu lehenengo, obea petroleo honena dagoen lekuetan, errezena den leku horietan ateratzea petroleo. Klaro, jazimiento hori joan dira desagertzen, joan dira erabiltzen. Orduan orain erabiltzen diren petroleo ustiategiak, askoz eskalide txarragokoak dira. Orduan bataz bestez, 2018an, bitxe gora berako kalkuloetan, noski hau, kalkulo zeratzek egitea beti zaila. Esaten zen orain, kupel bakoitzeko, upel, uste dut esaten dena petrolioen kasuan, 16 upel petrolio lortzen dira, orduan. Hori, 150 urtetan, jaitsiera nabarmena gertatu da energia itzulpen tasa horretan. Eta gainera, petrolio ez konbentzionala esartzen direnean ekuazioan, hor, lortzen den retorno energetiko askoz ez txikiagoa da. Zer ere, lehen astu zaita aipatzea, ez konbentzionala dela, adibidez, Artikoan eta itsas zabalean egiten diren petrolio jazimentua, zekara hor pentsatu. Zenbateko energia behar dugun, horrelako estruktura bat montatzeko, igual Artikoan apurtzeko izotza, hor, gastatu behar dugu, kristolako energia kantidadea, eta gero, lortzen duguna, igual ez da inbeste. Oda, petrolio ez konbentzionalekin, kasu batzutan, 5
energia itzulpen tasa edo lortzen dugu, eta karo, espero dena ondorengo urteetan da, hau, berantza joatea denbora guztian, ze, karo, joango dira amaitzen, gero eta jazimentu hobea, ezta? Beste faktore batzuek ere, adierazten digute, datorren urteetan, segurazki petroleo ekoizpena berantza joango dela. Hemen ikusten dugu, zelan gaur egun ustiatzen den petrolearen 70%, deskubritu zen duela 30 urte baino gehiago. Eta hor grafikoan ikusten duzuen, zenbat petroleo deskubritu zen, ze, karo, zuk jazimentoa deskubritzen duzu eta horrek ez du esan nahi. Ja horrengo egunan jarriko zarenik hori ustiatzen. Karo, itxarongo duzu beste akamentu horren, eta gero hasiko zara hori ustiatzen, ezta? Eta hor ikusten baduzu, hor, 20. mende hasieran eta erdialdean pilo bat petroleo ustiatek deskubritzen ziren, eta berez ezen hainbeste ustiatzen. Berez azkenengo urteetan, tendentzia kontrakoa da. Gero eta gutxiago deskubritzen da, eta gero eta gehiago ustiatzen da. Eta amaitzeko, ja gazarekin ere komentatuko dut, baina petroleoari buruz, erregai fosilei buruz hitz egiterakoan, nahiko erabiltzen den kontzeptua peak. Peak oil, igual, entzungo zenuten ingelesez, gailurra. Eta horri, zer esan nahi du gailurra horrek? Basu azkenan hasten zarenean petroleoa ustiatzen, edo gaza ustiatzen, zer gertatzen da? Hasieran gutxi ustiatzen duzu, gero eta gehiago, eta momentu batean jailtzen zara, estrakzio puntu gorenera. Hori ditzen zaio gailurra edo peak ingelesez, piko gazteleraz. Eta, karo, ordutik aurrera, igual, mantenduko da estable tarte batean, baina gero tendentzia izango da, berantza joatera, bai? Eta hori gertatzen da petroleoarekin, eta petroleoarekin kalkulatzen da petroleo konbentzionalaren pikoa. 2010 inguruan ja, heldu ginen horretara, baina, klaro, hor petroleo konbentzional asko sartu zen, hori izan zen frackingaren urrezko garaia, eta hori kalkulatzen da petroleoaren orokorrean gailurra, segurazki hamarkada honetan helduko garela gailur horretara. Urrengo urtetan, ja, estrakzioa, petrolearen ustiapena, berantza joan beharko da. Gazari buruz berba egiterakoan, normalan orain arte, izaldi hau ematera seginen aurreko urteko udaberrian. Eta garai horretan, gazaren partea osoari laburbiltzen genuen, gazarekin gertatzen da, petrolearekin gertatzen denaren gauza bera, ez da. Gazaren kasuan, berezik azkenengo hilabetetan, eta azkenengo hilabete hauetan, are gehiago, gora bera handiak egon dira presioarekin. Eta importante iruditu zaigu, gehitzea gazari buruzko zeinbat parte. Izan ere gazarekin, petrolearen modura gertatzen da, estrakzio puntu gorenera heltzen garela. Gaza daukon desberdintasuna petrolearekiko da gaza garraiatzea, petroleo garraiatzea baina komplikatuagoa dela. Petroleoa likidoa da, orduan hori sartzen duzu upel batean eta garraiatu alduzu. Bestelare oleodukto bidez garraiatu alduzu, baina orokorrean likido bat, gas bat baino errezago, garraiatzen da. Berriz gazan, garraioak presioan ere garrantzi handiagoa dauka. Horregaitik, petroleoen kasuan, fijatu behar gara bakarrik, mundu mailako pikoan, azkenean hor, petroleoen merkatua mundu mailakoa da eta hor ez dago variazio handirik, baina gazaren merkatuan, faktore geopolitikoek pisu handiagoa daukate. Izan ere, gaza garraiatzeko bi era nagusi daude. Bata da gazbide bidez, gazbide hauek dira tutu giganteak garraiatzeko gaza, bai? Eta bestela, gaz natural likuado bidez itxasontziz. Horan, karo, zer gertatzen da? Itxasontziz gaza garraiatzeko egin behar duguna da gaza portu batera eraman, planta gasifikadora, likidifikadora batera, hor bihurtzen dute gaz hori likido, ja horrek kostu bat dauka, gero hori garraiatzen dute barkuz, dana dalako lekura, adibidez hemen Bilboko portura, eta hor egoten dira planta degasifikadorak. Hori ikusten dugu ja prozesua komplikatzen dela, orduan horrek presio aktiboagoa eskatzen du. Berriz, gasoduktoen kasuan, gasoduktoa eraikitzak koste bat dauka. Baina behin gasoduktoa daukazula garraioa merkeagoa da. Horregaitik, azkenengo urtetan Europan bereziki, gasodukto bidez garraiatu izan da gaza. Zer gertatzen da, gasodukto bat fizikoki kokatuta dagoela leku batean. Horko konflikto geopolitikoetan garrantzia asko handiagoa dauka. Barku bidez garraiatzen baldin bada, ezkenan zu edonondik hartu alduzu, ezta? Baina gasoduktoen kasuan, leku finkoak dituzte. Eta zer gertatzen da, justo gasodukto horiek pasatzen diren puntu gehienak, puntu beroak izan direla geopolitikoki azkenengo hilabetetan. Ukrainiari buruz hitz egiten baldin badugu eta Rusia eta Europaren arteko tentsioari buruz,
hori guztio jakingo duzu, ez da, eta ikusten duzuen. Horrek, bere biziko garrantzia daukola, hemen ikusten dira, Europara llegatzen diren gasoduktuak, bai? Europa bereziki hornitzeko, dago alde batetik Norvegiak produkzio zeozer dauka, eta horrek, inguruko herrialdentzako zeozer ematen du. Gero, Argeliak hegoaldeko herrialdeak hornitzen ditu, eta bereziki Rusiak hornitzen du Europa zentrala. Eta ikusten duzu, Europatik, Alemania eta Europara doazen gasoduktoetatik, importantenak Ukrainiatik pasatzen dira. Hau Ukrainiatik pasatzen da, eta hori bai. Odan, karo, horrengo egora geopolitikoan badirudi horrek momentu eten Moskua direla, momentu eten Rusia esan duela, Mostuko duela igual gas hori. Eta karo, horrek eragin du, gasaren prezioak igoera. Eta gero, beste kontu bat, igual ez denen ezaguna da, Argelian gertatu dena. Argelian ikusten baduzue, Argeliatik Iberiar penintzulara bi gasodukto datuz, bai? Zer gertatzen da, gazoduktutako bat, bai, zuzenean doala, baina bestea Marokotik pasatzen da. Eta Maroko eta Argelian arteko erlazioa, nahiko txarra izan da, Argelian independentziatik, gerra bat okizuten ere 60. hamarkadan. Azkenik urtean, basilionik konpontzen zijoazela gazaren kontuarekin, ez? Zer gertatzen da, azkenik urtean, aurreko urtean, tentzio diplomatiko oso handia egon dela, bereziki Marokok Israelekin normalizatu dituelako harremanak, eta gasoduktu hau itxita geritu da. Eta horrek eragin du, Espainiara heltzen den gaza, murriztu dela, zeia bakarrik gasoduktu baten bidez, pasa daiteke. Oda, faktoreek eragin dute gazaren presioa igotzea azkenengo, eta nahi baduzu hori buruz, gehiago sakonduko dugu gero, honek ere ukidu bere biziko garantzia argindarraren presioan. Hori ez dut sartu itzaldean, baina gero igual galderetan sakondu nahi baduzu ez, beste itzaldi bat daukagu bereziki argindarrari buruz, orduan hori buruz ere galdetu arazorik gabe. Ikatzarekin ez askorik usatuko. Ikatzarekin gertatzen da, petrolio eta gazarekin gertatzen den gauza bera. Azkenean, finitoa dela eta momenturen batean gailurrera helduko dela, baina egia da ikatzaren gailurra beranduago espero dela. Igual 40. hamarkadan edo erreserba handiagoak daudelako orokorrean. Eta uranioarekin, gauza bera. Beranduago, baina gauza bera. Orduan, baina pentsa orduan, horrek zer esan nahi du. Ze pentsa dezakezu, erregai fosilek ez dute gutxiago ongo dira, baina, energia berriztagarriekin ordezkatu halko ditugu, bai? Eta hori egia da erabat, gure etorkizuneko gizartea energia berriztagarrietan oinarrituta egon beharko da, ulertu behar duguna da horrek izugarrizko aldaketak eragingo dituela gizartean. Energia berriztagarrietan oinarritutako gizarte bat erabat desberdina izango dela. Izan ere, erregai fosilek eta bereziki petrolioak dituen baldintzak ezin dira berdindu berriztagarriengatik. Zer berriztagarriek hainbat muga dituzte. Alde batetik, espazio asko behar dutela. Orain ari gara ikusten, gainera, zentrale horiko pilo bat eraiki behar direla, horiek mendietan eragin handia daukate, zentral fotovoltaiko asko. Gero, beste muga oso handi bat, energia berriztagarriek sortzen dutela argindarra. Guk erabiltzen dugun energiaren parte handiena ez da argindarraren bidez erabiltzen. Pentsa ezagun kotxe gehienaz konbustiozkoak dira, traktoreak, hegazkinak, fabrikazio, hainbat prozesu industrial. Horiek ez dira argindarraren bidez, ez dute argindarraren bidez funtzionatzen gaur egun. Odan horreia muga handiak dakartzaz, argindarrak ere almazenatzeko, gordetzeko, zailtasun handia daude argindarra gordetzeko. Hori ere bada beste muga bat. Eta gero muga handiena da ere, energia berriztagarriak ez direla inmaterialak. Energia berriztagarriak behar dute burdina, kobrea, kadmioa, iaia taula periodikoko elementu guztiak. Behar dute hainbat eta hainbat mineral eta beste mototako material. Eta horiek ere finituak dira. Odan ulertu behar duguna, hori, energia berriztagarrietan oinarritutako mundu bat oso desberdina izango dela. Ezingo dugula gaur egungo kontsumo energetiko handiagoekin bizi, eta kontsumo energetiko horiek ere aldatu beharko direla hein handi batean. Baina, mundua badirudi, jarraitzen duela, hau, errealitatea izango ez balitz bezala, ikusten dugu. Gero eta hegaldi gehiago, gero eta nekazaritzan industrialagoa, traktore gehiagorekin, gero eta garraio handiagoa leku batetik bestera, barku gero eta handiagoak eta kargatuagoak.
Baina hori, honen momenturen batean, hau aldatu beharko da. Orduan ulertu behar duguna da, gaur egungo gizarte kapitalista industriala, petrolio eskoinak dituen erraldoia dela, eta orduan, petrolio hori ezten denean amaitzen, eztenak beste zeo zertara joko duela, gero aztertuko dugu gehiago, norantza joan daiteken hori. Eta lehen aipatzen genuen hori, energia berriztagarri mugetako bat zela, materialak finitoak direla, eta lehen apur bat hori aztertuko dugu. Era laburrean, bai? Lehen esaten nuen bezala, lehen esaten nuena petrolioa, ikatza eta gasarentzako, beste dozen mineralentzako ere egia da. Zuazten zala minerala ustiatzen meategi honenetan, gaina pentsa dezagun, honetan ja, mendeak eta mendeak dara matzagula, ja erromatarrak hasi ziren hainbat meategi ustiatzen, ustiatzen dituzten meategi honenak, eta joaten direnak gelditzen, gero eta kaskarragoak dira, Eta ia zenbait materialentzako, badaude kokatuta datak, nun, piko horretara heldu aldiren, Pentsa ezagun, areak ere, ja baukola bere pikoa, area badirudiela oso ohikoa dela, eta gira da oso ohikoa dela munduan, baina ezkere da material erabiliena uraren ostean, gaur egun. Hormigoia egiteko, eta bereziki. Odan horrek ere, ja bere mugak ditu. Eta hasi gara ikusten, berpotakut atzera. Zelako garantzia daukaten materialek ere, beste hainbat prozesu industrialetan. Adibidez, Gasteizko Mercedes planta egon da geldituta hainbat astetan, aurreko urtean zehar, semikonduktoreak edo txipak ez direlako ailegatzen hor. Badaude faktore konjunkturalak, Taiwanen lehorte handia egon dela, hainbatean klima aldaketak eraginda. Baina ere, datorren hamarkadetan hau, gero eta ohikoagoa gerta daiteke, ezta. Baina pentsa dezagun, baina gaur egun badirudi ekonomia gero eta inmaterialagoa dela. Nik, hemen erabiltzen dut ordenagailu bat, enabil erabiltzen papela, ez? Hainbat prozesuen atzean guk uste duguna inmateriala dela, benetan gauza oso materialak daude. Eta berez, estadistikei begira, ikusten duguna materialen kontsuma izugarri handitu dela mundu mailan. Gero beste trampa bat ere askotan egiten dena da, estadistika bakarrik aurkeztea Europa mailan. Europa mailan egin batean bai jaitsi dela kontsumo materiala eta kontsumo energetikoa. Oso egiten du Europa. Industriak eta bereziki industria astunak beste herrialde batzutara eraman direla. Baina gero, hor produzitzen da, hona ekartzeko, orduan benetan hor, ez da zer aldatzen mundu mailako estadistikei begiratuz. Askotan egiten da trampa eta esaten dute. EAek jaitsi du bere kontsumo energetikoa. Pentsa ezagun ja, tosorno zenuen zegoena, ez dago hemen. Orain dago, igual Txinan produzitzen hor altzairua, baina gero, altzairu hori ere, hona ekartzen da. Orduan mundu mailako estadistikei begiratzen dugunean, ekonomiaren inmaterialtasun hori izugarrizko falazia dela ikusten dugu. Eta hemen, bereziki atentzio ipini nuen gailu digitaletan, izan ere askotan saltzen digute, gainera orain modan dago, Pedro Sánchez adibidez askotan esaten du, transizio ekologiko eta digitala nahi dutela eraman. Hori, izugarrizko oximorona da. Ulertu behar dugu gaur egun internet, ari da bihurtzen gero eta gehiago ari da horbitzen izatera, argindar kontsumitzaile iaia handiena. Gaur egun da, 6. herrialdeak beste elektrizidade kontsumitzen du internetek. Errusiak beste. Azkenan horrek badirudi, hemen dagoela bakarrik ez, edo interneta, la nube hori ez, badirudi, como que es la nube, zen inmateriala, hori errealitatean la nube hori da, ordenagailu bat piztuta, edo Finlandian, edo Taiwanen, edo batek nun, etengabe piztuta hor gordetzeko gure kontenido digital guztia, ezta? Eta ere ordenagailu bat fabrikatzeko, behar da izugarrizko material mordoa, ezta? Horretu dugu, internetak ere eta digitalizazio hau ere mugatu beharko dela, energia kontsumoa gure munduaren mugetara egokitu nahi baldin badu. Eta azkenik amaitzeko gai hau, grafiko ere nahi ditu aurkeztu. Zekau, kapitalismo medio eskundea da erreligio baten modukoa, ez da? Hasi behar da beti gora, beti. Eta gara, ikusten duguna estadistika guztietan, askundea eta energia kontsumoa edo askundea eta CO2 emisio kopurua erlazio lineal batean daudela. Era bateko korrelazioa daukatela. Orduan, horreik buelta bat eman marko diogu, ez da?
Vale. Eta orain, ja, energia eta materialak aztertu ditugu. Eta orain, bueno, klima aldaketari buruz ere. Hitz egin nahiko nuke laburki, bai? Klima aldaketa segurazki, ja nahiko ezaguna da. Horregatik honetan ez askori geldituko, baina, bai, esatuko da oinarrizkoa, ez? Bueno, segurazki guztio jaingo duzu, ez da? Ba, lurraren historia zean, hainbat klima aldaketa egon dira, eta ezagun glaziazioa, gero glaziazioa amaitu zen, dinosaurioen garaian, klima tropikala zegoen hainbat lekutan. Baina, zer ari da gertatzen, azkenengo hamarkadetan, inoiz ikusi den klima aldaketa handiena ari da jasaten lurra, ez da? Eta hori zientzialariek deskubritu dute edo, hori dela, atmosferako berotegi efektuko gazak ari direlako handitzen ere, historian inoiz handitu ez diren beste. Eta hori zergaitik ari dira handitzen, iraultza industrialetik ona, bereziki erregai fosilen erreketaren bidez, hainbat milioi tonelada isuri direlako atmosferara. Zeintzuk dira berotegi efektuko gazak? Famatuena CO2 da, baina gero metanoak ere garrantzi importante dauka, eta urak ere garrantzi dauka. Baina, uraren kasuan ez da aldaketa handirik eman hori, prozesu natural baten bidez gestionatzen da, baina bereziki CO2 emisiotan eta metanon ere bai, aldaketa oso handia gertatu da, bereziki 20. mendeko erdialdetik ona, eta hori badabil klima aldaketa nabarmenak eraginez. Ari da munduko temperatura handitzen, eta gainera goz handitzen era homogeneo batean. Baizik eta era desberdinean, eta duan, muturreko fenomenoak asko ari dira handitzen. Lehorteak, uholdeak, urakanak, eta hemen gertuen, hemen ikusten dugu, ez da? Eta gainera, klima aldaketa ez da sistema lineal bat, ez da, apurua gehiago handitzen dugu, apurua gehiago handitzen da temperatura, ez sistema oso komplexua da. Eta zientzialari, gainera hor, daude hainbat retroalimentazio. Klima aldaketa handitzen denean, horrek egiten du klima aldaketa gehiago handitzea, prozesu naturalen bidez. Ez pentsa ezagun, poloak, ipar poloak eta Antartida, hor izotxez gainezka daude, eta izotxa zuria da. Odan izotxak zer egiten du. Eguzkitik datozen izpiak, bueltatu eguzkira, zuzenean. Odan, hori, azten baldin bada gurtzen, eta gero eta kapa izoztu txikiagoa baldin badago, horiek eguzkitiak zuzenean itxasora doaz, eta hori itxasoak absorbitzen du bero hori. Horrek eragiten du, handitzea klima aldaketa. Eta gero, beste faktore oso importante bat, permafrostaren urtzea. Permafrosta da, bereziki Siberian dagoen lur izoztua. Osa da, lurra ja temperatura bajua dagoela izoztuta moduan. Eta hori permafrost deitzen zaio. Eta hori egon da izoztuta, milaka eta milarka urtez. Eta hor dago materia organiko pilo bat hor sartuta. Hori urtzen doan enean, hor metano kantidade izugarriak izurtzen dira atmosferara. Eta horrek eragiten duenek klima aldaketa handitzea. Eta ere, permafrostak eragin dezakeen beste gauza bat, permafrostaren urtzeak. Eta, hor daude, hainbat virus, bakteria, onjo, hor lurperatuta. Eta, hori urtzen denean, joango dira, gainazalera agertzen horiek, eta, baten bat izan daiteke arriskutsua guretzako, eta hortik ere sor daitezke gaixotasun berriak, ez da. Eta, horregaitik, retroalimentazio prozesu hau gaitik, zientzialariek esan dute oso importantea dela, 1,5 grado centigradoko muga hori ez gainditzea garai preindustrialekin konparatuz. Eta horrez ere eskatzen du, CO2 emisioen beherakada izugarria, 9,9 ingurukoa urtez urte. Eta horrek zertan eragingo digu, adibidez, oso interesgarrik iruditu zait grafiko hau bekaltzea, hemen inguruan izugarria eragingo du, ez da lehen esaten genuen. Uholdeak handituko direla, eta bereziki Ibaizabal nerbioi itxasadarrean eragin oso nabarmenatuko du. Barakaldon, hemen bertan ere uste dut, oker banago mapan bertan, ez da? Eragin nabarmenak izango ditu. Zorrozaurreko pelota zorretan ere bai, horretzea norek erosiko duen, baina, Eta, hau zen lehen esaten dizuena. IPCC-ren txostenaren arabera, 1,5 gradotan mantentzeko, egin behar duguna urtez urte 9,9 murriztu berotegi efektuko gazen emisioak. Pentsa dezagun,
ikusteko honek magnitudea, behar ditugun aldaketen magnitudea, 2020an, hainbat denbora egon ginen konfinatuta, etxetik ezin atera, eta kotxea erabili barik, hegazkina erabili barik, eta bar, CO2 emisioak murriztu ziren uneko 5,8. Odan pentsa dezagun, hori baino gehiago, lortu behar dugula urte sorte, bertan aurre egiteko krisi klimatiko honi ez da. Odan benetan, hori galtzea uneko 6,6 murriztu behar dela, hori da 2020, begira. Kontu da 2020, 2020 batera berriro igo zela. Odan aurrean daukun desafioa, handiagoa da. Odan, imaginatzeko zelako aldaketa sakonak behar ditugun, benetan, helburu hau lortzeko ez da. Eta azkenik, klima aldaketari buruz berba egiterakoan, eta berezik gainera, jardunaldi hauetan oso importantea dena, da klima aldaketari buruz berba egiterakoan, klase soziali buruz ere hitz egin behar dugula bai ala bai, ez da? Ze hor, ertxikilotua dago bate dagoen aberastasuna, bere kontsumo energetiko eta bere kutsadurarekin. Eta grafiko honek oso argi adierazten du, ez da? Munduko uneko 10 aberatzenak emisioen erdia eragiten du. Claro, hori kontu zubila gara, estadistika hori zara mundu mailakoa, goan. Gero herrialde industrializatutara eramaterakoan, egia da uneko 10 hori, desente handiagoa izango dela, ez? Baina, mundu mailan hori uneko 10 hori, eta mundu mailan txirona den uneko 50-ak, uneko 10 bakarrik eragiten du. Eta berez eurek dira gehien bat eragin handiena jasango dituztenak, ze berezik klima aldaketak, karo, desertifikazioa eragingo du, tropiko inguruan. Eta herrialde, hau, mundu mailako aldeak ikusteko zaitezgarria, eta gero, herrialdeen barruan ere, aldaketa, diferentzia nabarmena daude, ez? Baina, egia da, zenbait herrialdeetako euneko 50 txiroenak, beste herrialde batzutako euneko 50 txiroenak, baina desente emisio gehiago dituen. Ez da, klasari behiratu dugu, baina ere, hor ulertu dugu dinamika imperialistek eta kolonialistek ere, eragin handia daukatena. Hau, energia kontsumoarena da estadistika, baina energia kontsumoa eta CO2 emisioak erabat lotuta daude. Gero, bizi dugun beste krisi bat da biodibertsitatearen galera, baina, honetan ez du sakonduko, nahi bat duzu ekero galdetu honi buruz. Ze ez zaituztet ere hemen lokarra nazi nahi, sogarerekin. Eta azkenik hitz egin nahi nuena, krisi ekologikoari buruz berba egiterakoan, zelan, kapitalismo eta krisi ekologiko oso ertxiki lotuta dauden, bai? Kapitalismoa zertan oinarritzen da? Kapitala erlazio sozialean. Kapitalismoan, kapitala etengabe areagotu behar da. Zuk inbertitzen duzu diru bat, eta hilabete batzutara hori handitu behar da. Eta, karo, hor, kapitalari berdin dio, ibai bat utzatzen baldin badu, Amazonas deforestatzen badu, berdin dio kapitalari. Ze kapitala ez da pertsona da, erlazio sozial bat, etengabe birbalorizatu behar dena, ez da? Hori esan duzu, baina kanpo kostu horiek, estatuak edo nolabait, ipinaldi, betearazi aldi, multa baten bidez, edo, adibidez hemen egea, itxasadarra desente garbitu dela, horren bidez, legediak egon daitezkela, kasu batzutan hori gerta daiteke, bai? Gero badago, beste muga bat, nire ustez gaindiezina dena. Eta zer da, kapitalak hori etengabe birbalorizatu behar denez, behar du etengabe hastea ekonomia. Gero eta gehiago produzitzea, gero eta gehiago gastatzea, eta zer gertatzen da, planeta finitoa dela. Gero eta burdin gehiago kontsumitzen badugu, gero eta CO2 emisio eragiten baldin baditugu, gero eta egur gehiago behar baldin badugu. Azkenean, pikutara doa, gu sostengatzen gaituen planeta, ez da? Hori bai, honek ez du esan nahi, kapitalismo baten beste sistema batek ezin duenik krisi ekologikorik eragin. Kapitalismoak bai eragiten ditu, baina beste sistema batzuek ere eragin itzakete. Benetako desafioa da, guazen sistema bat eraikitzen, planetarekiko errespetu duen eta sostengagarria dena, ez da? Eta orduan orain ja, sartuko gara klase borrokaren partean, ez da? Eta lehenengo aztertuko dugu eliteak edo burgesiak zer planteatzen duen, ez da? Zekau, nik hemen kontatu dizuetan hau, ez da ni oso argia naizela eta ni enteratu naizela hor eta hau, agintean dauden horiek, botera daukaten horiek munduan, badakite ere bai. Eta horren aurrean, badituzte zenbait proposamen. Batzuk nahiko jartoak, besteak igual arriskutsuagoak. Eta lehenengo hasiko gara,
jartonak azaltzen, bai? Hor geoingenieria honek berezitu urte batzuetan, nahiko modan egon zen, bereziki Bill Gatesek desente potentziatu zuen, azkeneko urteetan apurua gainberan dago. Eta hau da, klima aldaketari aurre egiteko planteatzen den irtenbide tekniko. Orduan, hemen esaten dena da, ezin diogu utzi CO2 emisioak egiteari, orduan egin behar duguna da, munduko klima ostu beste teknika baten bidez. Eta horretarako bereziki erabiltzen den ideia edo da, sumendiekin gertatzen dena. Historian zehar hau bereziki, uste 1820an edo, Frankenstein novela idatzi zenean, hori izan zen, el año sin verano edo. Ze hor, egon zen, erupzio bat uste dut Indonesian edo, sumendi baten, eta hau horrek, sufre partikula asko bota zituen atmosferara, eta partikula horiek egiten dutena da, eguzkizpiak berriro bueltatu kanpora. Orduan, eragin zuen, temperatura urte batean, desente jaitsi izana. Eta orduan hor, honek Frankenstein novela ez dugu goratzen honen idazle. Mary Shelley, negu horretan, uda horretan, ezen hau da, idatzi zuen Frankenstein novela, ez da. Eta orduan hau kontitzen dutena da hori. Montatzea, sortzea, sumendi artifizialak modukoak eta joatea, azufre partikulak atmosferara botatzen. Karo, hau, zu botatzen dituzu partikulak eta horrek, hau botatzen du urte bete. Igual bi urte, baina gero, partikulak berriro jaisten dira lurrera eta gainera nahiko txarrak dira gizakion osasunerako. Orduan, hau izan beharko zen, etengabe, egotea botatzen hori, urtero edo bi urterik behin, eta karo, momenturen baten, ezingo balitz hori bota, temperatura baten igoera izugarri ekuiko luke eta orduan izango nintzateke peor el remedio que la enfermedad, esaten dena, ez? Baina gira, geoingenieria azkenen urtetan ja, batzuk bada bizorreta, baina, ez dago ere oso moda. Eta beste proposamena ere apur bat, jartu eta gutxi batzuena da, kolapsista, gero. Hau bereziki Silicon Valleyko aberatzen artean, badaude, hau honen jarraitzaile batzuk edo. Eta hauek esaten dutena da, pikutara guazela bai, egongo da kolapso bat. Eta hauek ja bada bizpertatzen, kolapso hori dagoenean, hori jarraitzeko ondo bizitzen. Eta zer da egiten, uharteak erosten, bunkerrak montatzen, eta gara, hauen kezka nagusitako bat da ere, eske hor badago zientzialari bat, gonbidatu zutena egun batean, gau batean, sortzi aberatzek edo Silicon Valleykoak galdetzeko honi buruz, ez. Eta hor, planteatzen zuten kezka bat edo zen, klaro, bere seguratek edo, orain, obedientzien dituzte, zen dirua daukat eta diruaren bidez, obedientzia lortzen dut, ez da, baina kolapso horretan, klaro, ja diruak ez du balioko, orduan, zenan ziurtatu, zu babeste zaituen. Hau reflexio luzea. Eta hau da esaten zuten, karo, diruak ez duelen ezer balio, zelan ziurtatuko dugu honek ni obedituko nagoela eta nagoela akatuko. Eta baina bazeuden, bazaietzen inventatzen igual koiar elektriko bat edo, eukitzeko eta horrela horren bidez kontrolatzeko, eta horrelako kezketa, ez da, egia da, planteamendu kolapsista ez dela oso erreala edo, badago minoria bat dirutza gaztetzen horretan, baina, ez da gizartearentzako proposamen bat, ez da. Ondoren, aztertuko ditudan hori, proposamen serioagoak dira, eta beraz, arriskutsuagoak edo. Alde batetik dago, negazionismo edo fosilismoa deitu dudan hau, eta bereziki Trumpek edo Bolsonaro Brasilen dira horren figura adierazgarrienak, ez da? Eta hau lagun mitxeko izango zen, gure bizimodua ez da negoziatzen. Hau planteatzen dutena da, alde batetik klima aldaketa gezurra dela. Gero, erregaien amaierari buruz uste dute dutela itxegiten, zekar hori, gezurra dela eta ja, bat, igual batzuk, hariko dira hori inventatzen, baina hori zailagoa da hori saltzea. Eta hau planteatzen dutena da, erregai fosilia jarraitzea erretzen albeste, eta jarraituko dugu aurrera eta gero ikusiko dugu, ezta. Eta hori, hemen Trump, Bolsonaro eta Europan eskuin muturreko hainbat alderdik ere planteamendu hau daukate. Baina Europan egia da, beste proposamen bat
batek daukola indar handiagoa. Kapitalismo berdea edo, bueno, politikoki igual liberalismo berdea deik genezakena. Eta hau planteatzen dutena da, giro gato pardiano bat, de que, bueno, que cambiar todo para que nada cambie. Eta hau planteatzen dutena da, bueno, dirutza ematea, ona ekarri gaituzten enpresa horiei, mentza dezagun hemen adibidez Petronorri planteatzen denak izolako dirutza ematea, hidrogenoko mobiletan sartzeko. Eta gainera, hau planteamenduak, mundu mailan ez da bideragarria, orduan, da planteamendu ere oso koloniala, nun egiten den planteamendua, bueno, guazen pilo bat mineral eta pilo bat errekurtso ekartzera, Afrikatik edo Amerikatik Europara, Europa montatzeko berriztagarrietan oinarritutako kapitalismo bat, ez? Baina, klar, Afrikan eta beste herrianetan hori ez da bideragarria, orduan, da modelo kolonial bat, gainera ere, urte batzuetara ezingo dena mantendu, adibidez, zentral eolikoek eta fotovoltaikoek normalean 30 urteko bizi iraupena daukate, orain planteatzen duzu pistolako berriztagarrien despliegea eta igual bermatzen duzu Europako kontsumo elektrikoa berriztagarrien bidez egotea, hemendiko 30 urtea zein gozu berriro ekarri tonak eta tonak mineral Afrika eta Hego Ameriketatik, igual momentu horretan ez dago, ez? Eta horren adierazleen nagusia da Next Generation funtsak edo. Funtsak dira, izugarrizko diru kopuru kantidadeak, bereziki enpresa kutsatzaileei bideratuta joango diren. Iberdrola, Repsol, eta abar horietara. Eta lehen esaten duen bezala, planteamendu honek bere falla handia ditu bereziki epertainera. Zaten duzu, orain, igual, Kristobako espolioarekin egingo duzu bideragarria Europan kontsumo energetikoak itxi gora bera mantentzea. Baina jazten denean hori ere faiatzen, zein da eredua, ez da? Eredu hori igual deitu dezakegu ekofasismoaren eredua edo. Eta hemen planteatzen dena zuzenan da, ez dela mundu guztiak abitzen, eta doan, hil behar dela populazioaren parte bat, ez da? Hau momentuz, bakarrik planteatzen dute eskuin muturreko grupuskulo txikiek, baina ja, hasi dira, ekintza kriminalek aurrera eramaten, ez da? Adibidez, hor, El Pason, hor, uste dut Texasen, terrorista, eskuin muturreko terrorista bat ekin zituen hainbat pertsona gasolindegi batean, eta horrek bere manifiesto hori izaten zuen. Eske gure bizi eredua ez da sostengagarria, orduan, gure bizi eredua sostengagarria egiteko, egin behar duguna populazioaren parte bat akatu. Zeranda berrian ere egon zen Chris txartzen mezkita baten aurka egon zen erasoan, horko tipoak ere gero justifikatzen zuen arrazonamendu hauekin, ez da. Gero momentuz bakar dela talde txikien proposamena, baina arazoa da azten denean, kapitalismo gero eta sostenga ezinagoa egiten, bai bihurtu daitekela proiektu zabalagoa burgesiarena kontrola mantentzeko eta euren bizimodua mantentzeko. Azkenean hori, lehen gaiak gero eta eskazagoak direnean, hor agintzen dut minoria horrek, aberatzen minoria horrek nahiko ditu euren privilegioak mantendu. Eta horretarako irtera, gero eta autoritarioak planteatuko dituzte. Gaina pentsa ezagun, ja gaur egungo praktikak ere, apur bat horti doa, zela, Mediterranean gertatzen ari dena, adibidez, nun hilabetero jendea hiltzen den horitota, apur bat hemen digudaz, eske Europan ez da mundu guztiak abitzen. Ja etorkizunean, igual gasa azten bada eskaseatzen, petrolioa, agian plantea dezakete, igual inbaditu behar dugu Argelia, edo igual inbaditu behar dugu Bolivia, horko litioa lortzeko, ez da, hau izan daiteke, ja gaur egun dituzten praktika kriminalak are gehiago, areagotzea eta ja, akara deskubierta, ez da. Eta honen arazo handietako bat izan daiteke, Europako eta herrialdea behatzetako langile klasearen sektore batzuk agian ere bultzatu dituztela proposamen hau babestera, ez da. Eta orduan, honen aurrean zer, hau da burgesia planteatzen duena, baina ere ez gara jauzi behar pesimismoan eta ulertu behar dugu, langileok ere historian zehar lortu ditugula gauzak aldatzea eta etorkizunean ere lortu aldugula hori eta benetan hau norabide justuago batera eramatea, ez da. Eta trantzizio bertan ekologiko justu bat lortzea eta sistema, gure bizimo manteratzeko sistema justuago bat eraikitzea posibila dela ondino ere, ez da.
Hankar, hau desafio oso handia da, sukar horia, ez gara askorik, ez dara de horren desafio honi aurre egiteko prestatuta. Eta baina, zelan lortu hori, eztabaida oso sakona da, gero, agian eztabaidarako puntu zentrala edo. Baina bai, behintzat, gu saiatzen gara, lau klabeetan lan egiten edo, ez? Alde batetik, gure ustez fundamentala da, oraindik gaur egun ere, eragiten dien txikizioi aurre egitea. Pentsa dezagun hori adibidez, Arostegia, hor bastaren aurrera eraman duten borroka bat, horko proiektu espekulatibo txikitzaiaren aurka, AZT-a, hemen inguruan superzurra adibidez, gezurra dirudien arren, gaur egun. Hori, klima aldaketa badakigula ja, gainean daukagula. Erregaiak ere finitoak dira. Oraindik Bizkaiko Foru Aldundia hor dabil, jotake autobide berriak planteatzen. Ja superzurra, ja kristolako txikizioa eragin zuen Gorostiza eta inguru horretan. Orain, bolintzu ere suntzitzen dabiz, eta gero da daukate hor ere, en la txistera beste autobide bat subfluviala. Lotzeko Sestao, Leioarekin. Leku gehiago kotzentzako, dirutza kotzentzako, eta obra txikitzaile izugarriak horiek ere oso kutsakorra direna. Migoia produzitzeko, kamio guzti mugitzeko, sortzen den txikizioa, izugarri handia da. Gero ere, lortu behar ditugu aldaketa instituzionalak bideratuta trantsizio ekologiko justu horretara, eta hemen iruditzen zaigu oso importantea plantamendu hauek ere langile klasean aldekoak izatea. Izan ere guri saldu digute, bereziki kontsumismoaren bidez, ongizatea bakarrik lortu dugula gero eta gehiago kontsumituz. Hor badaude beste gauza fundamentalago batzuk, nun hobekuntza oso handiak lortu ditugun, kontsumo energetiko txikiago batekin. Pentsa dezagun adibidez, lanaldiak murriztea. Gaur egun estresa da, kristalako epidemia gure gizartean, gero gaina daukagu jendea hiperestresatuta eta gero jendea langabezian, izugarrizko absurda, horren aurrean guk planteatzen duguna, guazen murriztera lanaldia, horrela lasaiago biziko gara, kotxea gutxiago erabiliko dugu, gehiago sukaldatu ahalko dugu etxean, eta horrekoan hobeto biziko gara, kontsumo energetiko txikiago batekin. Gero ere, ekonomiaren berlokalizazioa. Pentsa dezagun eromena dela, tomateak hartzean Marokotik, edo fruta Txiletik, eta hainbat duguna dela, jan hemen produzitzen dena, eta hemen produzitu ere gehiago. Eta gero ere, fundamentala da, aberastasunaren banaketa erradikal bat. Zeren ikusi dugu, ertxiki lotuta dagoen aberastasuna eta kontsumoa, eta dudan, egin behar duguna da, bai, ultraaberatzen kontsumo horri muga ipini jaz. Ikusten duguna da, krisi ekologikoa areagotzen duan bitartean, ultraaberatzen kontsumoa etengabe hasten doala. Duela gutxi atera da, zelan, jate kopura mundu mailan erosi den jate pribatu kopura, berriro beste errekor bat gainditu duen aurten. Bidaia pribatuak ere errekorrak gainditzen. Horri ere, fundamentala da, horri aurre egitea eta horri buruz hitz egitea. Askotan diskurtso ofizialen klima aldaketaren hitz egiten denean, ez da horiei buruz hitz egiten. Gero ere, fundamentala da komunitatea eraikitzea. Garai, zailak datoz, orduan. Fundamentala da, batuta egotea eta horri aurre egin ahal izateko. Eta azkenik lehen izaten duenaren arira, oso importantea zorintasunen iruditegia aldatzea. Ulertzea kontsumo energetiko txikiago batekin ere, hobeto bizi gaitezkela. Estres gutxiago baldin badaukagu, etxe bizitza bermatuta badaukagu, minimoak bermatuta baldin badauzkagu, gaur egun ez dela horrela, bizi gara gutxiagorekin, baina hobeto, eta hori aldarrekatu behar dugu, eta hori sinesta dugu, ze hori posible da. Hemen adibidez Jaio Herrero, pentsalari ekofeminista importante batek, planteatzen zuen adibidez, zelan, 89an Espainiako estatuan, gaur egunko kontsumo energetikoen erdia zegoen. Eta garai horretan ere posible zen imaginatzea mundu justoa kontsumo energetiko gitxiago batekin, ezta? Eta, momentu zira honekin amaitu dut etxapa, ezta? Esaten, merezi dut horretik borrokatzak eta aldatu ditugula gauzak, eta lehen, galderetarako eta eztabaidarako tartea berekin nahiko nuke. Ez dakit ondo bilertu zaidan, saiatu nahi zaztire egiten, baina momenturen baten igual. Egin dut korrika, hori. Igual, saldo dugu leioa, Eta gero astu baino lehen.
ekarri ditut kamiseta eta boltsa batzuk, gero ipiniko ditut hor. Batean dena behitu eroski, bai? Klima aldaketa sintoma, kapitalismoa gaixotasuna. Dale, no. Ez dakit galdera bat izango duzuen edo... Igual galdera bat. Eskerrak mate izkizut, salari, eta, bueno, komentatu duzu kapitalismoak, bai, ekartzen duela, bai, erregai fosil edo energia horren gastatuko dela, kontatu duzu, eta nola dituzan industria garatzen den momentutik gaur egun arte. Bai, baina ez dakit, nik uste, gaur komentario modun, ez duzula igual kontuan izan edo, behintzat ez duzu esan, bai, kontsumo gizarteak duen influentzia honetan. Uste dute kapitalismoa, demostratu dago, kapitalismoa badaukala errestasun handia bai, transformatzeko eta kondizio materialetara adaptatzeko bai, eta ikusten dut, nire ustez, kapitalismo berde hori bada beraiek asmatu duten parafernalia bat, baina nire uste bai, egin daiteke bai, aurrera eraman daiteke kapitalismo berde hori, eta nire ustez aurrera eramango dute bai, ez dakit bukatuko duten kontsumo gizartearekin edo segiko duten, baina kapitalismoa zegoen kontsumo gizartea baino lehen, eta supongo modala kontsumo gizartea eta gero. Eta gero, beste bigarren puntu bat, komentatu behar inoen bebai, proposamen bat egin du, beste proposamen bat egin duzu, komentatu diguzu, guk mantendu behar dugula, ezin dugula mantendu gure bizi maila edo, eta lortuko bagenu, egitea laguntza sozialista edo anarkista, delakoa, eta eraikitzen badu ari sozialista sartuko nazu aiz, sortzen badu edo eraikitzen badu gure sozialismo ideala edo ez daki Sovietar Batasunaren antzeko izango zan, edo beste gauza bat, berdin dit bai, gogoratzen dute bai, ez dakit ezagutzen duzun tesi Malthustarrak, Malthusen tesiak bai. Nik horrekin bai, banago pentsatzen dute bai, mugal Malthustarrak ja, bai igual berreskuratu behar ditugula, bai, zagatik, adibidez, gaur egun 7.000 milioi pertsona hori munduan, 7.000 milioi pertsona egon munduan, naiz eta sozialismoan bizi, ez dut uste, hori aurraren amante ezakit ez egitea bai, ezakite hau nazatu da, baina nio, ez da diable adibidez sozialismo baten, nik uste munduko populazioa gutxitu behar, demografikoki ezin da mantendu, naiz eta sozialismoan bizi, naiz eta kontsumo gizarte baten ez bizi. Bai, hori da, hausnarketa txiki bat, indudan hausnarketa bat, zakitzen nahi uste duzu. Bai, nik lehenengo galdera ikusten du benetan oso interesgarria dela, hori da, benetan nintzen dagoen eztabaida eta oso eztabaida importantea da, ulertzeko zer gertatuko den etorkizunean, eta kontua da ber kapitalismo berde hori benetan existitu den, edo ez. Nire ustez ez, zeraien kontsumo gizartearen sorrerare beharrezko izan kapitalismoak garai horretan jarraitzeko bizitzen, ezta? Baina egia da hor, era bakarra nire ustez kapitalismoa transformatzeko da berri ere, egotea destrucción kreatiba izugarri bat, ezta? Eta berriro hastian izateko kapitalismoa. Baina egia da, hori, tesi bat dela ez gurea, kapitalismo berdea ez dela posible, baina egia da hori ikusiko dela ze, hori kapitalismoetikoaren dabiz jende dagoetan jende potentena ipintzen aztertzeko irtenbide teknologiko berriak posible ingo luketena, hori askundea mantentzea eta horabidez badago fusio nuklearra, badela hori energia elektrikoa lortzea partikulak batuz, hidrogeno partikulak batuz eta helioa sortuz, eta horrek teorian sortuko lukela izugarrizko energia kantidadea. Hori da eguzkian gertatzen den prozesua, hori da izango zen, eguzki bat miniaturan lurrean sortzea eta horrekin elektrizitate produkzioa sortzea. Egia hori azkenan posible izango baritz, horrek aldatuko lituzkela nire uste eta hemen planteatu ditu dena bat gauza, baina momentuz badirudi hori ez dagoela lortzetik gertu. Eta gero beste kontuak planteatu zuna populazioarena, hor egia askotan egiten den zaion kritika malthusianismoari eta neomalthusianismoari bereziki da. Bereziki eskuin muturreko zenbait sektoretatik lotzen da krisi ekologiko guzti hau biztanleriaren hazkundearekin. Eta hori
erabat faltsua da, ze bereziki biztanleria handitu da, kutsadura oso gutxi produzitzen duten herrianetan, ezta? Baina egia da, zu diezunak gero eta biztanle gehiago izan, orduan eta hor badago, handitzen da arrisku bat, dela momentu batean, bai egia bihurtzera guztiok ez garela kabitzen. Gaur egungo sistema agroalimentarioa erabat oinarrituta dago erregai fosiletan. Alde batean, batetik petroleoan, mugitzeko traktoreak, kosetxadorak eta bat, eta beste alde batetik, eta hau ez da ezaguna, gas naturalean fertilizante kimikoak sortzeko. Orduan, gaur egun iraultza berde deritzen hori, 80. markadan bereziki egin zena, eta nekazaritzaren produzioa asko egin zuena, hektariaka, erabat oinarrituta dago petroleoan eta gasean, erregai fosil horietan. Orduan, hori falta denean, gehi gainera, klima aldaketak eragiten badu orain arte, oso emankorrak diren lur batzuk ezin izatea erabili, etorkizunan gerta daitekeela arazo hori, igual ez egotea likagaiak populazio osoarentzako. Orduan, nire ustez hori da, bai, ekidin behar dugun eszenatokia. Eta zentzu horretan, biztanleria murriztea, positibo ez dut, gero, hor ere kontu dago zeran. Hori oso fuertea, murriztea populazioa, orduan. Oso ez da bai da espinosoa da. Ezkenean bukatuko da, oza, gure espezia bai, helduko da momentu bat, espezie lagun, bai, ez lagun, izateak, bai, berain momentua izango dute, eta, ailegatu da momentu batek, ja ez, ezakide guztia handituko den, handitu behar da, berez, eta, bai, gertatuko da, hori, bai, duen gauza bat da. Bai, Sin más. Dena aldatzen da. Ni hausnartzen batekin nahi dugu esan, batez ere ikusita gola bi egun, beneko izan behoen itxaldia eta hau ez. Eta langile mugimendua eta sindikatuak eta non dugun burua. Gola bi egun hemen egon ziren borrokan dauden enpresak, Petronor, ITP, portuko langileak, klaro. Eta sindikatuetan edo langilengan ez dago inolako aurrenazken, ez beti, sindikatu gehienetan guztietan, ez dago inolako hausnarketarik horren inguruan. Nire katuan justu jai horrerari eskatu genian egiteko ponentzia, hausnarketa egin dago, desaskundean hartzen dugu, desaskunde mugimenduan oso talde gitzi gaudela horretan lan egiten dugu, baina, klaro, gero horrean hemen importantena da, lanpostuak, dirua, soldatak, bitu horrein. Sindikatuan aldarrikapena guzia da, presioak igo direla, inflazioa gora doala, eta soldatak igo behar direla, ez dago inolako hausnarketarik horren inguruan orduan. Desastutxa da, azken finean, gizartea pikutara badoa, gizarte osoa izango da, eta eskala konturatzen, nik uste dut hemengoak batzu bain direla konsiente gauza guzti dugu betaz, baina pentsatzen dute, baina gu hemen Europan bizi garela, eta nik uste dut gehieno badakigula, portuan lan egiten dutena, Petronorren, ITPen egiten gerra biogintzako motorreak, badakite nola doazen beraiek egiten dutena, badakite, baina gero telebistan ikusten dute Jose de Desastre Ukrainian, ni egin dute motorrori, baina, importantena da soldatat hori da. Inot kritika egin behar diogula ere, aldugunean, agien beste egunean, ezen momentua, agien alderatzi zegin behar genua itxaldia hau, itxaldi hau, astelenean eta asteazkenean etortza horroketan dauden langileak eta den, bizkau eta hausnarketa eta oso importantea direla soldatak, lanpostuak ez dakizer eta bakinol, baina, ez bagara gu langileok horren alde borrokatzen duguna, argi dago eliteek ez dutela zer egingo. Ezin dugula itxaronea Silicon Valleyen zehozera hausnartzen duten edo burratzen zarien, guk izan behar duguna, desaskunde mugimenduan edo ez dakit oinarrizko errenta pasaden astean atxera bota zutela parlamentuan adibidez, oinarrizko errenta unibertsala edo olako mugidetan, edo lana banatzen eta horrelako borroketan
zer egiten, eta ez, que viene la empresa y que nos echa ez dakit. Osea, joder, hien dira gure borroka benetan, bueno, bai, horregatu behar da lanpostuak esaltzeko, baina hola egon gaitezke mundua pikutara joan arte, eta guk eskatuta soldateko didate. Munduan pikutara eta zenbatekoa izango da aurten soldateko, joder, benetan. Sin más, hausnak edo mugon. Hori ere batea, nizuz azkenean, planteatu duzuena dira aldatuak. Eta aldatu duzu, EAJak planteatzen ari dire gauza batzuk, ez? Pues bai, aldaketa primatikoa badator, baina ez, igotu biztanleriak gehiago, igotu batzete, igotu... Baina hemen adibidez, justo Estado eta Barakaldo, EAJ daukagu ere, gobernuan, baina, egin dituen azken etxetan, batzuetan jarri dute lekua, Cristina Bator, erekian bertan, claro, hau, esaten duzu ez, erabiliko dugu bizikleta, baina, esaten duzuna da bestea ez, baina dugu guztiak jago gara gure irudikoetara ez, azkenean, eta ez dakit hausnarketa egin duzuen beste alderdiekin, badakigu hori, zoritzabrez, gure dauka potere gehiena, ez osoa, baina gehiena, ez dakit beste alderdiak gure artean badute beste diskurtsoa eta beste praktikoak, edo beste praktikak, edo azkenean daukagu. Azkenean eginak izate zuen, ez? Egia piztinena gainera ez dela horregarriz ez da eta barak. Bilbone, gainera, normalen eraikitzen dituzte, piztina publikoan ondoan. Oluetan horrela egin dituzten etxe berria, piztina, eta haude, Bilboko piztina municipalen ondoan. Algortan ere, eraikituzten piztinekin, Fadura ondoan, eta bai. Nekin hemen ere eraikituten. Zutsi baina, bai. Baina, bueno, bai, osea, egia horren daukagun desafioa da, aldaketak hain handiak dira, egin barritugunak, nun oso zaila den horietan ikitzea, eta adio bazkaro sindikatoek, Petronorreko langileek, ez, claro. Egia Petronor, seguro eski mendik 15 urtera edo ja hori itxiko dela planta, ez, baina, bitartean, guk ere zer eskin joan diogu, osea, oso zaila da zen. Botere okiko bagenu ja, igual planteatu duzu, egin dugu transizio justo bat, eta haue, rekolokatuko ditugu guztakin nun, realitate da horrein txertan egin dutena dela, izten bada hori, eskeran biloek amaiko dute pikutara joaten, ezingo dute lanik lortu eta doan gizarte honetan lanik espaldin badaukazu. Oso txarto bizizara, eta, klaro, zer egin horren horrean. Nabila nik ustut hori, egin dugun deskripzioa diakozea, ustez egokia izan dela, baina gero. Hasi garen behan, nola langilean borrokan eta nola lotu edo, nola lotu genezakeen virus borroka eta ekologismoa nola bezateko. Batutzu lehenko goizua dela, suntxiketan hainbat suntxiketan aurrean, aurrego. Ojo, lehenko. Eta gero, bigarren goizua batean jarri duzu, klaseak, langilerian sartzea hainbat balio edo sustatzea edo bedatzea beste balio. Lehenengo goizuan ja, ikusi beharko ganukea egungo langilerian, alde edo kontran dauden hainbat suntxiketaren aurrean. Bigarren pausu hori emateko eta nik ez daukat argi, egun, hainbat langile sindikato, hainbat suntxiketaren aurrean, zuk egindako diagnosioarekin ados egon da ere, nik ez daukat ez dago garbi, langileria hainbat proiektu suntzitzale aurrean, borrokatzeko prest dagoen, ala ez. Orduan, claro, hasi horretatik, ja, ez dakit
hori adibidez hau ikusten da zu fluvialaren proiektuarekin. Segurazki langile asko alde egongo dira, egunero kotxe hartzen duten langileak igual avanzadatik, salduko diete ez orain, ingo izugu hau, eta zarete avanzada ja ez da kolapsatuko, eta asko alde egongo dira, ez da, bada, alienazio beste mota bat, igual, ez? Ikusten duguna jarraitzen dugu gure bizitzarekin, eta bitartean, etorkizuneko hondamendiak gabi sortzen. Ez da, hori da daukagun desafio handiena, zenan lortu, langile klasearen gehiengo bat behintzat, ere, honetaz konstien izatea eta borrokatzea bide horretan. Horretarako hori nire ustez fundamentala da, iruditegiak aldatzea ez, eta ez hau dizke gaur egun askorentzako ongizatearen puntu maksimalo da, horretan joatea, alik eta urrunen. Eta hori etorkizunen ez da, ez da inona sostenga da, zenan konbintzen dugu jende hori, horretaz, gainera ere, dagoen beste arazoa da, guk ez lemanen dago bat, Petronor, itxi behar da. Hori etorriko dira, eskuin muturreko negazionistak, den behitu hauek inventatute teoriari eta nahi duzete kalean. Eta guk eskaintzen dizuegu, orain arte bezala, bizitzen jarraitzea. Baina trukean hori bai, igual inbaditu behar dugu ez dakiz herrialde, edo hil behar dugu populazioaren parte bat, edo horrako gauza jartoak. Eta hori daukagun arrisku handiena. Zik hori egungo bizimodua mantentzeko epertainan, bai alabai egin beharko dena da, espoli imperialista handitu. Eta arrisku handiena da horrek lortzen baldin badu izatea gehiengoak eratzen dituen proiektu bat Europa mailan, adibidez. Hori ekiditzean da nire ustez orain aurrean daukagun desafio handiena. Eta hori zera lortu hori da. Guk ere erantzun horren bila gabiltzagu ere hor saiatzeko borrokatzen, ez? Beti buratu zaidana da amatasun eta ikatasun zera horretan zen. Semalabik ez ditugu, no? Ni esan dezaket. Nire kontresan ditut eta askotan joaten nahiz Irlandara, jakinda, lautan edo bostetan, nik jakinda hori dela, nire estarra ekologikoa. Ez du kontetik esak zen, izton aztan ekologia da hori. Jakinda da. Berez egon monitxateke, 3 urtean behin joateko, guztiok egin gogagin. Nik esan dezaket. Munduak ikutera, nik ez ditu Semalabik, baina nik ulertzen ez duena benetan askotan, pentsatzen dut, jendea zer duen, burua Semalaba bat ekartzen duena mundura. Semalaba bat ekartzen duzu, baina zemotako mundu dutxiko diezu. Eta nik uste dut hortik ere joan daiteke eta batez ere jende gaztea ikusi da. Jende gazte askok ulertzen dutela, ikusten dute hau, claro, segun eta zeia dinan duzun esan dut duzu, 2020 urtean, 30 urtean, claro, gazteok esango dut, ostia. Orduan nik uste dut hortik ere joan daitekela. Batez ere, senagabeekin eta gurasoekin eta zerri, ostia, eski hau egiten zuen senagaben etorkizunaz. Eta, nireak ondo biziko dira. Zureak bai ez, eta besteak ez, baina gainera zureak, hau izango dela taria gutxa, guztiak biziko dira gu baino txarrago. Orokorrean, gutxi batzuk bai, baina orokorrean, orokortuta, horrean duguna, dinoten beti askotan ez da baidaten hori bat, Semalabak dituzu, zer zaude, zetik motako, zaude pentsatzen aborteango soldataren igualaz, ondo, baina zure Semalaben etorkizunez ez zaude pentsatzen. Eta nik uste dut hortik ere joan behar dugula, bestela, oso kontserbadorea gara eta, kortoplazistak eta... Hortik tiratzea izan daiteke. Pentsatzen duzu azkenean zure burua, porque zu, claro, egite baduzu bidei bat, Buda, bat ezala Amerika eta espesatzen duzu, bueno, bai, bat joaten, pues hori, egiten gaina zerbait, baina jende guztiak joaten bada, azkenean, nik egiten dudana da pixka bat, du azkenean zeu esan duzuna, denok galtzen dugu horren aldeko jarrera, edo bestela dezaten duzu, posibilako ziklarmente, bai. Pues igual horre ziklando, benetan, galtzen dut, pues bai, pues igual nire buruarekin gobeto sentitzen az, eta ez da kostatzen, baina beste gauza batzuk gobeto, ez dira, lapostua bali baiko zu. Baina gau, bakatu dut lan aintzeko supersuretas, fuleria bezta, pero azkenean ez duzu, jo, bai, egia da, ez honetik azkenean, pues hori,
proiektu zuntzitzei baten hau sartuta, baina azkenean nik ere pentsatu dut nire familian, a corto plazo, osea, nire okatzen bat, eta zenetala hori ere eman gabe dutateko. Dugu azkenean, zaila dugu azkenean, hori edo guztiok hartzen dugu jarrera bat aiaman komunean, edo bestela zuk egiten duzuna kosmetikoa, bera, kapitalismo, entonces, vale, yo no consumo qué. Zegoan, bueno, sentitzen da, nire buruarekin, baina benetan nik egiten dut zerbait, rollo ese de siempre, no? Osea, persona batek ez du, gauza egiten du, nik uste dut horrekin, hartuta da gertatzen dena, dices, bueno, pues vale mucho no consuelo todo, no, bueno, pues, eta nik ez egin, azkenan, no hemos ido a forma la mierda, pues, egu duen zaitu da, pues, eta hori da trampa bat ere, eta trampa horretan zaitu gauz, eta zaila da. Ja kapitalismoen nola... Ja, begitan berriro mantentzen den. Bere burua justifikatzeko... Bai. Nire ustez bezi fokoa ipini behar dugu aldaketa politikoetan eta aldaketa kolektiboetan. Norbean aldaketak ondo daude zelakenak. Aldaketa politikoak ematen direnean, horrek esan nahi dugu hori mugatuko dela. Ze batzutan, diskurso batzutan asko esaten da, aldaketa individualak ez dute zer balio, bai, aldaketa individualak ez dute zer balio, aldaketa politikoak edo aldaketa kolektiboak ikarriko dituzte aldaketa individualak. Zuk erabakitzen bali mauzu makroranjak kanpora doazela, okel kontsumoa jaitsi beharko da bai ala bai. Okel gutxiago gogoa. Odan ja, aldez aurretik hartu bali mazera zure arabi kontsumoa gutxitzen ba. Ondo dago, baina benetan behar dugun aldaketak dira aldaketa kolektibo eta gainera ere hortik lortu dugu ere jendeak konbentzitzea, igual barangiek esan zuko azkerik lan egin badut, zure lan okozu, baina gero politikoki guazen gelditzera zu fluviaren proiektu hau, eta guazen bermatzera mundu guztiak hori eraiki zarren euki alko dela lan bat, edo bizi alko dela, oinarrezko errenta baten bidez, ez. Eta gero nire ustez badaude borroka txikiak, adibidez marmen asunto oso interesgarria da. Eta da precedente bat politikoki, eta ja mar hori da pertsona bere, tiene derechos como persona jurídica da. Eta lortuko dugu hori, nire ustez oso importantea da, eta da borroka txikia, eta borroka txikia, ez dakit, gauza hundiak aldatuko du, agian. Niretzat oso importantea borroka pertsonalak, baina hain importantea da hori, borroka txikia hori, eta justo ari edo sartu. Adibidez, orain hor bastaren, Arostegiaren proiektua zen, hori proiektu bat eraintzeko golf zelai bat eta posteun etxebizitza turistiko edo, suntsitu zorko paraje natural bat eta lortu dute gelditzea, lagun bat honetan ospatuko dute, uste dut. Horrelako borrokak ondo dago, momentara dira borroko egitea eta gero ere, sartzea garaipen hori, gero ere beti diskutatzen dituzte. Adibidez, Araban lortu zuten izugarrizko garaipena, frakinaren proiektuak gelditzen ez. Hemen egia da, dugula lortu supersurrak gelditzea, baina zu fluviala behintzat, bai lortzen dugun ez da. Eta gero hori, como las 5 prudencias, ahí de udaletxe bat, inviertes dakizen bat dirua mercado agroecológico eta gero echa en los caminos químicos para que no salga la hierba, adibidez. ¿No? Eta hori importante da baitan ere ustez. Bai, edo egiten du merkado agroekologiko bat, eta gero landeren guztia betetzen dut zementuz. Que justo ni getxoko naiz, eta hori da. Gertatzen dena, ikusten dut, que te hacen un mercado agroekologiko, eta bez, ari da suntzitzen landeren guztia. Hemen adibidez, beretera batzuk esan dute, ekarriko dituzten ardiak, den dauden zastrakajeak bateko edo. Zorita gau, ez? Baina gero, ekarri ditugu kamioiez, eta ez dakitz ez biziko diren, edo ekarri eta eraman berri. Ardiak izak baten. Ardiak mutantu. Baina, daude lekuetan, ez? Baina, horrelako grinkoa zien, eta zaten zuko dut, eske gauza pila egiten ari dira, baina jarraitzen dugu, eske hori reziklatu baino beha da, hori ez, jaso batarroak eta egozi eta berriro erabil. Hori getzen du kriston lanpostuak, bortatzen gara bestea, eske egokutu dugu sistema bestea bastara, eta orduan, eske ez dugu galdu nahi, eta galtzen ez badugu,
Jo, baina adibidez, hori, alde positiboa, hori, eske horreko gara, bidaien kontuan, 2008an, karo, egon zen guztia, turismoa ikusten zuten, kanpoko jendea zela etorriko, txerretarrak. Eta hasi ziren telebistan, programa, pero pillo, pero, pillo bat esaten, ez dakit zer daukagu, 2000 bat, ez dakit zer daukagu, zora saltzen ditugu, Perito Moreno Graziara eta izan bila eta gauztia, joder, 2000 bat daude Graziara ere, Eta gutxi dago dute. eta ere, podia. Segura ez 2000 berrotamarrako eta ja Pirinioten eta Hori, gero botereak nahi badute, edo nahi dutenean bai egiten dute hemengoa bultzatu eta aldi bereak, karo, ez duzu gastatzen, ez duzu kontengatzen berdina Hueskara joaten agentea horregatik esaten dut, ez dakit azkenean nik uste dut egitaren kontua bai buruan dute, ez dute igual erosten izla, baina barakite batzuk prestatzen ari dira, ondo bizitzeko kolapso dela. Nik aldea bat, zelatik zaudetek, ez dut ulertzen hori surfuriala hori aurkak zelatik zaudetek. Bai, adibidez nik ikusten dut, sozialki bat ez be, Santurtzin nato, Santurtzin, pasatzeko, bestaldera pasatzeko, hartu behar dugu, Bizkaiko zubia edo, Portugaleko zubia edo, eta, horrek koste bat dut, eta, ez dakit, igual, pasabide bat egotea beti, pasatzeko bestaldera, ez dakit, sozialki dinot, nik eskuineko aldeko ez dakat lagunik, ez dut dinot ezagutzen, dinot. baina, zu pentsatu, egingo balute, doainik ipini, Bizkaia zubia, eske horrek, balioko luke, igual, doainik urki bat duzu, milioi bat urte, konpentsatzeko izango den makroobra hori, eta gainera ere, pentsatu da du makroobra hori, amaitzen denerako, karo, gasolina jaik izan egatzen, presio gotxen. Hemendik, hori planteatu dute amaitzen, hemendik, 6-7 urtera. Hose presio biko du gasolina. Eta gainera ere, karo, horrek balioko duen, diru guzti hori makroobra horrek, hori bai inbertitua dela gasto sozialela. Benetan, eta obrak berak kutsadura izugarria eragingo du, eta gero gainera autobide berri bakoitzak egiten duena da, kotxea sustatu. Zergatik ez da moztu egiten garraio publikoa, edo garraio publikoaren presioa geiztea gaitik. Gainetik ez egin tunel bat eta sartu trena edo metroa edo delako aprendit, baina dinot, zeo zer behar da, beste konexio, benetako konexio bat izateko. Ez dago konexio, ez daukagu beraiekin ez daukagu. Ez duzu guzti? Zubia eta gasolina. Baina, zubia eta gasolina, ez dakit. Bai, badago, niretzako muga bat da hori. Niretzako, Baina, eskerkean, muga fisiko hor dago. Bai, badago. Odan, pentsatzea betiako dugula hori gainditu, zekero. Bai, egin dugu tunel bat, baina gero bat tunel hori ere kolazkutzen kurioso bat dugu beste zubi bat. Baina, trena hartza Santurtzin, edo metroa, eta jutea zuzenean areetara. Kontuari, surfrearekin mugitu nahi dutena dira langileak, ez pertsona. Egin alduzu, portutik, areetaraino, metro bat. Bai, hori da, bide bat. Hori, baina asko zizkiagoa, eta lotzen duzu komunikazioa, baina nahi duten mugitzea langileak. Guke faturara joatera berdin zaie. Bai. Baina, igual, horren kontra, igual beste modu bat ez planteatu daiteke, edo ezakit. Bai, alternatiba bat eman, nina. Baina, benetan zenbat mugimendu dago Santurtzitik gaur egun Leioara, adibidez. Usteo, unibertsitatera joaten jendea, baina kontuta daude autobusak. Bai, badaude, baina dino. Eta nik bai ikusten dudala oso garbi, zenbat dirua kostatuko duen obra hori, zirri da kontua. Gainera haueko egiten dituzte obrak, zementera beragien da direla. Bai, haiek ateatzen dute dirua, hortik kobratuko balute, gero zukar esatu duzu Santurtzitik, Fadurara joateko hartuko nuke, nola alteratzen dugu kontua. 700.000 euro tokatzen zaizu ordaintza 1.000 euro pasatzagatik. Claro, guztien artean ordaintzen dieguna, beraiei, lan dira hormigoneroak, zertarako ze. Baina, nik ez dituzte Bizkaian mugitxean, nik transporte publiko mugitzen naiz, ez du kotxerik. Eta, hombre, jode, bai, ojalá gungo nintzateke, nik nahi dudanean autobus jaten dela
baina nik ez dut uste horren arazorik dagoela, zan nahiko ondo komunikatuta gaudela hemen, Bai, a ber, komunikazioak onak dira, bai. Ordu, eta gainera plantatzen dute pasarela bat joteko ez dakit egingo dutela, ez? Barakadotik erandiera. Erandiera, ordu, edo ez dakit notik eta unibertsitatera egoteko, baina hori bai, pertsonak pasatzeko eta ez dakit, ez dakit Supersul ikusi da. Egingo dugu Supersul para que no se conose la 8, eta beti dago. Berdin tio, osea, ja egin dute, zuntxitu zuten hori. Bai, Golostizako... Golostiza, orain politxu pikutara bidatzen ari dira, eta berdin dio, hori da, berez, proba gaude, gasolinaren presioarekin egun dutena, kotxea bultzatzen, benetan. Hori da etorkizuneko plana, ni bere garaian metroa atera denean hori onartu behar du. Guztiok pentsatzen genuen, ni da babetuna zaunadan geunden eta ez dakizera jarpe borba, zertako metro bat, oso ideia hori izan da, baina metro bat, baina horren beste errepide eta autobide eta tunel eta... Benetan, etorkizun, bazaudete etorkizunean pentsatzen, etorkizunean egongo dira kotxeak. Metro agian bai, baina kotxeak ez dakit, ez du ematen. Egin zuten bai, ez? Zerantes mendian bai badago bat, ez? Bai, hori da... Dinote, trenak pasatzeko, ez? Merkantzietarako. Eta hau kendu. Hori da dena, Golostizatik eta gero variante sur ferroviaria. Baina hori eginda dago, baina ez erabiltzen. Ez que ez dago eginda konexioa Golostizatik eta. Batzutan nik dut pensatu behar dugulak, igual bai, denbora ematen duzu, baina igual denbora ematen duzu. Azkenan leku batetik eta niketatik. Horrela, ez dut albar asko hori buruz, baina igual hori da komunitzen eta velocidad. Aparte pasara, baina eske, joko zara, abanetu nago edo, bai, bainetako behar dut egin, benetan hainbeste, egiten ari direna bereziru, azkenatik ez, bueno, igual Madrida jote ganaz, que bere laburdutan, bi hor dut erritan, zenbatan izango da nina dira, bueno, paten izenean gaudu. Hori da posoriko, batzutan igual, eta hori guztio, bala, Erosotasun azkenean guztian gainetik jartzen zuen zen ikusten, azkenean zuke ipatu dezun ideia guzti horien aldatzeko eta behar dugula deno kontzientzia aldatzea pilo bat. Ez dakit horretarako presa zen, porque erosotasuna jartzen dugula guztian gainetik eta orduan, eta adibidez, nik Gipuzkoatarra naiz, eta adibidez uki dugun arazo zaborrakin eta jarrezan planteamendu atezatekoa, zan azkenean, astelenetan atera organikoa eta gero urrengo aldia ostegunea eta jendea. Paizilean biko den lau egunetan zaborra nire etxean, zaren nahi dut zaborra nire dutenean. Eta azkenean, horrakagu orain, bigaren benzineadora ordaintzen, ezke jendea ez egon prest aldatzeko sistema, zaborra diziklatzea eta azkenean ikusten duzu, horra azpian ideia aldaketa hori zenbateko orain Claro, Superfluviaren ari da. Ez que Superfluvia da autobide bat planteatzen da. Planteatuko hori zeu zer garraio publikoaren aztertuako zen. Horreintzetan planteatzen dutena da, bai, egongo direla, bueno, hiru tunen, izango dira, baina, hiru tunen, bi kotxeentzako eta horretzen duten beste bat egongo dela, pues para alguna forma de transporte público, que no sabe porque avanza tan rápido todo que igual es teletransporte. Hor kontua da, bakarrik aztertu behar duzula, nundik nora doan. Horrek horretatuko dut, de la rotonda de Artaza, dagoela en mitad de la nada, getxo eta behiotik, en mitad de la nada, eta Sestaon agertuko da hor ere, kanpo aldean, ez hori, Baiontera eta, ere hor, norbistoran, karo, benetan, garraio publikorako ifineta ere, nork erabiliko du. Nori hon behar da Baiontitik Artazako ordua, diseinu osoa dago pentsatutan kotxerako. Eta hori da, azkenengo hamarkadetan bizi izan duguna, guztia izan dela kotxerako begira, eta hori da ere sufrituko duguna. Gero eta kotxe dependienteagoak gara, jendean ere eta urrunago bizi da lamentik, azkenan guztia neurtzen da kotxearekin, eta hor, azken denean, petrolioa eskaz izaten, guztia izan da, haren diagoa, orduan, importante da, lehen bailen hori aztea, aldatzen da, sufruioa justo kontrako nabiden, kotxearen aldeko beste apostu bat, gaina hipoteka izugarria, ikusiko dela ere, a ber, karo, zauden, itxasan dira, ondarrak beteta hori, ikusi dugu Donostiako metro bat sakatatu den.
aber hemen zer aikin jausten den, a saber zer ikusten. Bueno, ba, sortziterriak dira, ez dakit, badaren bat gehiago dago, edo hemen utziko dugu, Pero posiblea da... bueno, tertuliaren bat Baina batatu eta eskerrik asko ikas, ezta? Teniko hemen, kamisetak eta hori pingo. Badaukagu beste atean, ziprenean dira ikusonai, beste zurenu, badugu ez gaur ikusteko, beste gune badea, etorrine baduzue, badakizu eren dela 30 urte, izan zen la marcha de hierro, urdiezko marcha. Eta badugu argazki esposaketa bat, garaian egin zena, hemen bai, nahi baduzue, bidali mail bat, bueno, edo bakarrik, edo klase bezala, eta etorri eta ikusi bat duzu ez, bertan polita da, eta gogoratzeko gure historiaren parte bat. Elkargile berak egin zuten, izan genuen, orain dela 10 urte, gainera egin zuena egon zen hemen, hau dut ezeta, zein orain dela... Joseba Marina, eginko korresponsal, pasen urtean. Pasen urtean izten, baina, argazkiak bat ditugu, beste gunen batean, egungo de Josoa, kulturkunea.mail.com-era bidali bat, eta egiko dugu bakotxoa. Ez da beharrezkoa grupo hondia, adibidez nire eta nire gauzokide, bost gara, zuena, eta hori. Vale, eta mi esker.